Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur irailak 11 asteazkena elkarrizketa bakarra izango dugu. Gaurkoan Amankai Gaztainagarekin egongo gara hizketan. Amankaiek Martin Martina trilogia argitaratu du aste honetan eta bihar Luma Fest jaialdian parte hartuko du eta honen inguruan hitz egitera dator. Baina honekin hasi baino lehen goazen gure betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1973an, Txilen Allenderen aurkako estatu kolpea eman zuen Pinochetek, Ameriketako estatu batuen laguntzarekin. Urte bat geroago, 1974an, Jon Urzelai eta kidea hil zuen Bilbon Guardia Zibilak. Egun berean, baina 1980an, Mirna Mack antropologo guatemalarra hil zuten, gobernua indigenen aurka ari zela salatu ostean. Eta bukatzeko 2001 urtean, bi hegazkinek New Yorkeko World Trade Centerreko dorre bikien aurka jo zuten atentatuan. Errepasatu dezagun aste honetarako agenda. Ostiralean, bardoak 2024 ospatuko dira Lesakan, Beheko plazan. Hor gu eta herrimaren matxinatuak taldeak lehiatuko dira bardoak Nafarroako taldekako bertso txapelketako lehen saioan. Arratsaldeko 7etan Lesakako Beheko plazan da hitzordua. Larunbatean, emusikadas jaialdiaren baitan, Ane Martija eta Nasker taldearen kontzertuak izango ditugu zentral aretoan. Ane Martija bakarlari iruindarrak eta Nasker Atarrabiako taldeak kontzertua egingo dute zentral aretoan emusikadas jaialdiaren baitan. Arratsaldeko 8etan zabalduko dituzte ateak eta sarrerak 10 eurotik aurrera eskuratu daitezke. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, Kongresuak argi berdea eman dio trafikoa Nafarroari, PP eta Voxen ezezkoarekin. Lorafnaren erreforma senatuan eztabaidatuko dute orain. PP goi ganberan behin betiko onarpena urte amaierara arte atzeratzen saiatuko da. Foru gobernuak autogobernuaren aldeko urrats garrantzitsu eta historikoa egin du. Argazki nagusian instalazioen birsortzea. Lehen planoan 600 plazako aparkalekua. Atzean estadio berria, eskuinean entrenamendu zelaiak. Titularrean horrelakoa izango da Taxoare berria. 18 milioi inbertituko ditu eta 2027-2028 ikasturtea baino lehen estreinatuko da. Belar naturaleko 5 zelai eta belar sintetikoko 7 zelai izango ditu. Eskuineko berrian, fidantzarik gabeko espetxea Munetan gazte bati labankada bat emateagatik. Hori koloreko berrietan, ezkerrekoan, buztintxuri polikiroldegi berriaz harro dago. Eskuinekoan, udaltzaingoaren egoitza erre da. Diario de Navarraren titular nagusian, Kongresuak hobekuntzaren aldaketa babestu du, Nafarroak trafikoa bere gain ardezan. PPko eta Voxeko diputatuek kontra bozkatu dute eta gainerakoek alde. Argazki nagusian, suhiltzaileak sugarrekin batera, lanean Iruñeko udaltzaingoaren polizia etxeko estalkian. Titularrean, sutea komisarian. Sugarrek teilatuaren zati handi bat erretzen dute Iruñeko udaltzaingoaren egoitzan. Eskuineko berrietan, alde batetik, 2019ko pertsona fisikoen errentaren gaineko zerga mutualestei itzultzen hasi da Nafarroan. Beste alde batetik, kontuen ganberaren iritziz, herripagainak udalerri batekoa edo bikoa izan beharko du. Jarraian, Sánchezek beste porrot bat jasandu Kongresuan, Venezuelaren harira. Goiko berrietan, ezkerrekoan, Baldin Zarbek jaibusa bertan behera utzi du istiluengatik. Eskuinekoan, etorkizuneko Taxoarek 12 eremu izango ditu. Gararen titular nagusian, Israelen sarraski berriak agerian utzi du Gazan ez dagoela eremu segururik.
Armada sionistak Jan Yuniseko kanpamendu baten aurkako aireko erasoa justifikatu zuen, gutxienez 40 gazatar hil zituena, Hamaseko militanteen presentzia argudiatuz. Doitasunezko bombardaketa aipatu zuen. Argazki nagusian, eskubide gehiago ia 370 langile ikustezinentzat. Estatu espainolean etxeko lanetan diharduten 377.900 beharginen segurtasuna bermatzea eta eskubideak handitzea helburu duen errege dekretua onartu zuen atzo ministerioen kontseiluak. Besteak beste aldizkako doako mediku azterketak eta lanaldian prestakuntza jasotzeko eskubidea biltzen ditu arauak. 85%tik gora emakumeak dira eta 45% etorkinak. Ezkerreko berrietan, goikoan Arabako txosna batzuei espedientea ireki zaie tiket bai ez erabiltzeagatik. Behekoan urrats berria Espainiako Kongresuan Nafarroak trafikoa bere gain ardezan. Beheko berrietan, batetik Iñaki Iriondoren analisia dugu, Ortuzar eta Estatu Berria. Bestetik Iñaki Egainaren erreportaia dugu, Jon Urzelai, iruzurrizko kontakizuna. Duela 50 urte Jon Urzelai Zorrotzako segada batean erori zen, 26 urte zituen. Aranoko gaztearen heriotza Guardia Zibileko agente batek Bilbon etako kide batekin izandako tiroketa batean jasandako lesioen mendekua izan zen. Bertsio modernoak Urzelairi egotzi zion Guardia Zibilaren heriotza. Lekukoek eta artxibo polizialek eta judizialek gertakarien kontakizun hori errefusatu dute. Berriaren argazki nagusian, Gorka Torre UNESCOren t-shirta jantzita, atzo Baionako auzitegiaren parean, sostengua emateko elkartu zen jendearekin. Titularrean, intsumisio jarrera hartzeko deia euskaldunei. Baionako auzitegiko epaiak 1.500 eurorekin zigortu du Gorka Torre, euskararen aldeko ekintza batzuengatik. Beheko argazkian, 2 sorosle ditugu ekaitzari begira Orion. Titularrean, uda iruditan. Ezkerreko berrietan, Apelek 13.000 milioi euro itzuli beharko dizkio Irlandari, ebeko justizia auzitegiaren aginduz. Behekoetan, batetik Israelek gutxienez 40 lagun hil ditu Gazan, desplazamenduen eremu batean. Bestetik, Nafarroak trafiko eskumena hartzeko aldaketa baimendu du Espainiako Kongresuak. Goiko berrian, ANCko presidentea den Luis Jantzen hitzetan, diadako manifestazioen helburua da independentismo soziala mobilizatzea. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian, Iruñeko udaltzaingoaren egoitzaren inguruko karrikek moztuta segitzen dute, sutea dela eta. Bart arratsaldean piztu zen sutea iratzeko monasterioaren etorbideko eraikinaren teilatuan. Hipotesi nagusia da teilatuko eguzki plakek eragin zutela ezbeharra. Suhiltzaileek gauerdirako kontrolpean zuten sutea. Gau osoa eman dute itzaltze lanetan. Buruko karrikak eta Trinitarioseko oinezkoentzako igogailua oraindik moztuta dauzkate. Eskuineko berrietan, goikoan, Agurne Gaubekaren hitzetan, Oibarren eredua zabaltzeko aitzakia gabe geratzen ari da hezkuntza departamentua. Oibarko zenbait bizilagunek erabaki dute euskarazko irakaskuntzaren aldeko apostua egitea, beste behin. Oraingo honetan 8 familia batu dira, euskarazko haur eskola bat eskatzeko ezezik, Gabriel Valentin Casamayor ikastetxe publikoan ereduko lerro bat zabaldu dezatela ere galde egiteko. Behekoan, Iruñeko udalak 2 etxebizitza berrituko ditu etxerik gabeko gazte migratzaileentzat. Elkarte Fundazioarekin elkarlanean egingo du udalak birgaitzea eta 2025erako erabilgarri egongo dira etxeak. Egoera zaurgarrian daude 6 migratzaileri egokituko zaizkie etxebizitzak. Kaixo, lehen esan bezala, oraingoan Amankai Gaztañagarekin egongo gara. Kaixo, zer moduz? Kaixo, oso ondo, eskerrik asko. Zuri. Bueno,
Aste honetan, Martin Martina trilogia argitaratu duzu, ezta? Bai, atzo bertan izan zen, eta bueno, zuek zeate uste laugarren elkarrizketa horrelako zerbait, ordu. Oandikan hau martxa hartzen nahi da. Bai. Bueno, horrekin sartu baino lehen, gero komentatuko dugu. Kontatu iguzu zure buruaren inguruan, zure ibilbidearen inguruan apur bat? Bueno, ni zestoan bizi naiz, baina Ekuadorren jaio nintzen, eta gero arte dramatiko ikasketak itea jo nintzen Madrila, han 12 urte bizi izan naiz, eta orain nire konpainia propioa dakat, kolektibo bat, Kamikaz kolektiboa izana du, beste 3 neskakin batea, Miren, Erika eta Iraia, eta gure antzezlanak sortzen ibiltzea, eta bueno, horren bitartez ni beti gidoigintzara egon naiz lotuta, eta 2017an suertatu zen eleberri bat sortzeko idea, eta azken urteak trilogia hori gauzatzen egon naiz nire barruan. Gauza asko inditut, titiritera naiz, esan daiteke, eta hoxe, bai. Eta nola animatu zinen idaztera? Bueno, idazketa antzerkian beti da oso presente nire lanian, baina azkenean, ideanakan, barruan, beti zeon hor bueltaka, eta orain dela 2 urte Eusko Jaurlaritzak beka bat ateazun, eta esan aurkeztu ingo naiz aberremateien, ez? Eta, karo, beka eman zien, eta orduan esan ostras, orain ja hau benetan serio idazten hasi berdet, eta hori izan zen impulsua, baina barruan ideak urte askuan egon dira barrundatzen, bai. Eta orain ze puntutan zaude, trilogia argitaratu duzu, baina beste zerbaitetan zaude bitartean? Ez bitu, oain nago Lelena hemen txakazuela, hau da, topatzen baezue, Alain Martinezekin du azala, eta hau izango litzateke liburua trilogian Lelena. Eta orain bigarrengua justu hain naiz bukatzen, eta oain hasikoa bigarren horren edizio lana, eta hirugarrena, bigarrena entregau bezain pronto, hirugarrenak jarri berdet. Eta bitartean, Kamikaz kolektiboak konpainiakin gure urrengo antzeslana izangoana prestatzen nahi otsailean batian estrenatuko dugu. Eta noiz hasi zinen lehenengo liburu honen prestaketa lanekin? Hasi idea 2017an, baina gauzatzen beka eman zienean orain dela 2 urte. Eta, nola izan da prozesua? Desberdina izan da, ze, karo, ni bai antzerkintzan edo telebistan edo beti musikan ere lan kolektiboa indet, ez? Beste jende batekin egon naiz sormena lantzen eta kontrastatzen ideak, ez? Eta literaturak dakana da, askotan, topatzen zela olako desertu batian, zu bakarrik zaude zure ideakin, ezin dituzu kontrasta hau, eta alde hortatikan ikasketa asko eman dit prozesu honek, baina egia esan asko gozaudet. Fantasia eta mitologia trilogia bada, eta dokumentazio lan handi badago trilogian atzetik. Eta mitologia horren dokumentazioak ere ekarri dizkitolako, ez dakit, ezagutza ezusteko batzuk, eta asko disfrutaudet. Eta zeren inguruan da trilogia, zer kontatzen digu? Historia da Martin Martina, hirian bizi da, bere aitakin, eta zerbait gertatu da, ez dakigu zer, eta institutuan pintada bat ingo du, paretean. Zuzendarian aurkako pintada bat. Orduan, bai aitak eta zuzendariak zigortuko hue, eta zigorra izangoa Aiton Amonen
herrira jutia uda pasatzea. Martin Martinak 13 urte azka, orduan hiritik herrira doan nerabe bat adin horrekin mugikorri gabe eta zigor baten menpe, imaginau, ez dela baten gustokoa gure pertsonaiantzat. Baina, bueno, herrian hastea topatzen gauza nahiko bereziak, alde batetik herria badago burruka ekologista baten trenbide abiadura azkarreko trenan trenbidea eraikitzen ari dialako eta herritarrak horren aurka daudelako. Eta bestalde, badaolako bere aitona amonaek gaztelu bat zaintzeuelako, gaztelu zahar bat, eta hor, astealako deskubritzen, beak pentsatzezuna ipuinak ziala, ez dira nonbait ipuinak eta benetan gertatzea. Eta horre ikusiko bere burua misterio pila baten barruan sartuta, eta hoxe izangoa arila, tiratzen hasiko gean arila, gero ja trilogian gauza komplikatzeia eta personaje pila badaude, eta hoxe da hasiera. Eta zergatik erabaki zenuen honen inguruan idaztea? Bitu, Martin Martina zen persona bat, nire herrian bizi zana, nik enuna ezautu, baina beti etorri zaizkit historio pila bat, ze bazan emakumez jantzita jute zan persona bat, bizarra zakan, gizonezkoakin harremantzen zan, igual emakumentzat ohandikan ondo ikusiak ez zeuden espaziotan, adibidez tabernetan, edo musian jokatzen, edo abar. Eta nik beti esaten nun, ostras, Martin Martina ze izango zan, edo asko ez dakit sorprenditzen induen persona honek eta hasi nintzen tiratzen intersexualidadean inguruko dokumental liburu pila bat irakurri nituen eta esan, ostras, igual Martin Martina intersexuala zen eta bere garaian hemafrodita deitzen zioen horietako baten taldian barruan, sartze zuen. Eta, hortaz nahi nun itzein, euskerak ere badaka zerbait ederra, dala genero ez dakala, eta orduan guzti hortaz baliauta, nahi izan nun nolako metafora borobil batin, bai zer dan genero bat ezarri behar izatia, nerabe batei, bea ez dana sentitzen ez Martin eta ez Martina, baizik eta bilak, aldi berian. Eta gero baita metafora bezala herri txikitan gertatzen nahi da bai esplotazioa, landa eremuen esplotazioa toki askotan, eta baita gero ere gaztiakin gertatzen nahi dana, hau da, herri txiki batek zer eman diezaioke edo zer eskaini diezaioke gaur egungo nerabe batei. Da, hortaz hitzein nahi nun, eta hitzaki bezala beste kontekstu dana. Eta gaia, inpertsonala izan da, ez zaizu zaila egin honen inguruan idaztea? Bai, egia da Martin Martina ez dela, izena bakarrik da, gero hemen barruan ez dago ez persona horren inguruko aipamenik, ez persona horren inguruko detaileik, ezer, de hecho niretzat beste persona bada, ez dakana zer ikusia, hemen zestuan bizizan personarekin. Bai eukidet oso presente, bere kondizioa, eta personala bai bada, eta hasiera batean egon zan olako kontatuko eta hau ez dut kontatuko, baina iruditzen zait importantia dela baita ere gai guzti hau eta zitzeiten hastia, eta gaina ez Martinantzat bere kondizioa ez da konflikto bat, obran zehar, traman zehar bere kondizioa ez da konflikto bat, inorrentzat ez da konflikto bat. Orduan baita ere nahi nion heldu horrelako gai bati
ez dakit, sartu gabe drama estra bat beti oteana, ez? Ikuste ditugu noain film edo telebista saio edo pelikuletan beti dago, trama doa persona horren, kondizio horren, inguruan, sortzean, konflikto guztiatik. Eta niretzat, etzan hori, Martin Martinat da, intersexualat da, eta hori ez da inorrentzat konflikto bat. Osea, normaltasun puntu bat eman nahi zenuen, ez? Normal da. Bai, esan nahi dut ez dela konfliktoa horren inguruan joaten, baizik eta... Ez da konfliktoa. Bai, hori da. Bai, nahi nun hori adierazi, azkenian gustauko litzaidakelako baita ere, gure mundu errealian ere hori gertatu ahal izatea, ez? Jakinda, intersexuala dian personak 1,7 dela. Hau da, hainbeste hile gorri daude intersexual bezain beste, eta hor datua hori da. Orduan, claro, bai, horren inguruan horrela nahi hitzein. Eta nola ikusten duzu gai honen jakintasuna gizartean? Nik uste ez jakintasun totala. Ni neu ere hasi nitzanean pentsatzen ez, Martin Martina, zeatikan, ze kondizio eukiko zuen, zer zan Martin Martina, zer? Ez, neuk ere iritsi nintzen arte intersexualidade horren jakintzara, pasanitun gauza pila bat, ez? Transexualidadeakin askotan nahaztea, ez dakazer ikusirik, intersexualadian personak jaiotzatik kromosoma ezberdin batzukin jaiotzea, orduan beraientzako ere ez dago espazio bat gizartean ze sailkatuta gaude, ez? Gizon edo emakume, jaiotze zeanean jartze zaitue edo bat edo beste, eta zer gertatzea bilak zeanean, ez? Edo bilak bezala sentitze zeanean, ez nun sartze zea. Eta, gaur egun uste, gaztetxoenen artean, agian errexo hitzegiteala gai hauetaz, errexo azaleratzeala sentimentu hauek, ez binarismo horren barruan, binarismo horren barruan sentitzeztian personak, ez? Gazteen artean askoz errexo hitzegitea hontaz. Igual adin batzutatik aurrea ohandikan ere ez jakintasun gehiago dago eta ohandikan ere retxazo gehiago sortzeitu zenbait gaik. Eta intersexualidadea da, nik uste ez jakintasun handiakin bizi deun gai bat. Eta horregatik, hautatu zu gure pertsonaia printzipala haurtzarotik nerabezarorako bitarte horretan egotea? Bai, iruditzen zait danontzat, edo niretzat behintzat, personalki, 13 urtetik 14 urteko paso hori izan zen garrantzitsua. Gero liburu hontan badaude 13 urteko nerabiak, puntatzeianak herriko beste hiru nerabekin dazkaela 16 urte, ez? Eta herri txikitan hau ere asko gertatzea, ez? Zu handikan aur bat bezala kontsideratzen zaitue, baina igual dazkazu lagun batzuk heldu hau adianak eta beste trama batzuk bizitzen nahi dianak, ez? Adin kontuatik. Eta netzat, 13 urtetik 14 bada paso bat, benetan duelo bat itezun, etzean aur bat. De hecho, gizarteak ez zaitu tratatzen aur bezala, baina heldu bat ere etzea, eta gizarteak zuretzat handik ez toki bat finkatuta, ez? Eta hor zaude limbo hortan, eta bitarte hortan pasatzen zaizkizu gauza oso garrantzitsuak eta lehengo aldiz igual bizi dituzun bizipen fuertienak, ez? Bizitzan, baina zaude pixka eta abandonauta aldi berian, osea. Etzea, ez da, danok eukideu sentsazio hau. Bai, adin korapilatxoa da. Bai, da adin bat, benetan ikuste ditunik, gaina herritan asko ikustea hori, ez? Ez daka tokik, ez da tokik behaientzat.
daon toki bakarra izan daiteke banku bat parke baten, ez? Eta hortik haratago, hor sortzean mundu dana, ez? Hor sortzean duda danak, bizi esperientzi danak, eta baita ere indar hori dakazuna adin horrekin, ez? Que te comes el mundo, bestalde, osea, inbentziblea zea. Hori dana gehatzea parkeko banku hortan. Osea, ez dago, hortik haratago gauza asko gehiago. Eta zer paper dauka mitologiak trilogia hauetan? Bueno, mitologia da paper oso garrantzitsua, baina euskal mitologia nahi izan dut ikuspuntu feminista batetik jorratu mitologia hau. Eta hor bai batzutan frustrazio handia izan dut, karo, guk ezautzen duen mitologia dana, jasota dago, ia dana, Barandiaranek jasozun bere garaian, eta eskerrak horri, baina, karo, azken finean Barandiaran apaizazan, eta ikuspuntua bada oso elizkoia puntu askotan, edo ona eta txarra, gaiztuak eta zintzuak, eta justo gure mitologiak dakan gauza bada, ez da hola ez onik eta txarrik, baizik eta dano dakaula argitasun hori eta iluntasun hori barruan, eta kontzeptu oso interesgarriak dira, gure idiosinkrasian parte dianak berez, ez gu euskaldun jendartearen parte, baina egia da, galdu dala pila bat, ez, eta azkenian guretzat laminak dira, emakume eder batzuk, kriston figurakin, eta hile ederra, eta gero zu jutezea mitoetara, eta ostia, laminak ez daka generoik. Eta orduan, zer dia? Baina orduan ez, eta topatzea gauza oso interesgarrakin, ustet gure mitologia gutxi este deula zentzu hortan oso interesantia dela, eta askotan jotze deula ez mitologia anglosajoira eta bertako abenturazko pelikulak ikuste ditugula sorpresaz bezala, ostra, ze interesante dan hau. Eta ez geha konturatzen guzti hori gure mitologiaren parte dela eta gainea badakala zerbait oso interesantia dela divino femeninoan oinarrituta daola. Gure jainkosa indartsuena dama da eta personaia femeninoa da, ez? Eta hori da mitologia guztietan gertatzen. Eta liburuan zehar nola agertzen da mitologia? Erabat nahastuta dago behaiekin. De repente gaur egun gertatzen istorio bada, baina Martinak topatzeu pasabide eskutu bat eta konturatzea, ostras, hemen izaki pila bat bizidia gure artean eta gu ez geha kontziente, ez? Eta izaki hauek guk uste duguna baino gehiago parte hartzeue mundu erreal hontan. Eta horrela uztartuta dago, osea, erabat batea. Trilogiaren bigarren partian sorginak izango dira ardatz, eta bueno, imaginauko zuen bezala hor ere gauza asko daude kontatzeko Euskal Herri hontan. Eta zergatik erabaki zenuen trilogia bat egitea? Bueno, historiak bazazkalako salto temporal batzuk, eta gertakizunak dialako oso konkretuak gertatzen nahi diana, baina trama orokorra denbora, eta denbora hori bernun pasatzea. Orduan, esaten nola indezaket, liburu baten saltuak jarri, gero asko gustatzen zait baita ere temporadan historia hau, ez? Gu hain oso ohituta gaude, lehenengo temporada, ez, ikustezu, eta bigarrenan zai zaude, eta zai hortan ere, bueno, zure barruan zerbait mamitzen doa. Eta hau ere nahi nion eman irakurliai, ez? Irakurtzezu lehena,
zure teoriak ateatzen dituzu, bueno, zer da hau, nien hau ados honekin, edo hau izango hau, eta ja bigarrena aiatzeaneako, ja bazaude beste toki baten kokauta. Eta hola planteau nahi nun. Eta pertsonainaren evoluzioa nabarituko dugu liburu batetik bestera? Bai, lehenengotik bigarrenea gehiago, hilabete batzuk pasatalako, eta hilabete horietan justo Martin Martina hasi itealako, ez? Hasieran bada personaje bat, gaina markatzeuna gelako txikiena dana, ez? Eta bigarrengo abenturan konturatzea, ja ez da persona berdina, bere gorputza aldauin da, aldatzen nahi da, eta horrek beak ere sortuko eskion dudak, beldurrak, edo, danok izan ditugunak, ez? Zein naiz, ez? Momentu konkretu hontan, justo nire gorputza inbeste aldatzen nahi danean. Eta justo bigarrengo liburu hortan, trama garrantzitsua dago, badago maitasun harreman bat, ez maitasun erromantikotik ikusita, baizik eta beste ikuspuntu batzutatik, eta baita ere lehenengotik bigarrengo hortara, aldaketa honekin batea, sartzea, duda gehiago, behar gehiago, etxea ume bat, orduan, guzti horiek. Eta nola espero duzu irakurleek zure liburuak jasotzea? Nahi gustatuko litzaidake, batzutan ni neu asko jo izan dut euskeratik kanpo beste hizkuntza batzutara horrelako abentura eta fantasiazko novelak irakurtzea. Eta gustatuko litzaidake irakurlea jakitea badagola literatura bat, fantasiazkoa, abenturazkoa, euskeraz eta gure tematika jorratzeituna, ez? Nik ez dut uste ez dakit literatura anglosajoian, ahatxetian inguruko kezkak agertuko janik, eta gu baditugu hemen, ez? Edo landa ere mutako kezkak, eta irakurleak, bai gaztiak eta bai edozein, abentura salia dan edozeinik irakurri dezake, topatuko ula fantasia eta abentura hori dana, baina aldi berian espazio bat oso guria dana. Ez dugu komentatu, baina ze irakurle motari bideratua dago? Berez, pentsatzen deu 13 urtetik gorakoantzat, nahiz eta badauden 10 urteko gaztetxuak ja irakurketa jaiua dianak eta hoiei ere zuzenduta dago irakurri dezakete, baina bai 13 urtetik gorakoantzat eta hortik aurrea fantasia eta mitologia gustuko gaizu, hau da zure abentura, ez? Egia da, bigarrengo liburua ilunagoa dela, eta hori ere 13 urtetik gora esango genuke, baina, hemen dago eta irakurle jaiuak baldin mazeate hartu dezakezue, bai. Eta orain Lumafest jaialdian parte hartuko duzu, ezta? Bai, ostegun hontan, bihar, da osteguna ez? Bai, bihar. Bihar da, aste hau dakat burua fatal. Ostegun hontan, egongo gea Urtzile honet, dala beste idazle bat baita ere mitologian inguruan idazteuna, eta ni, arratsaldeko 7:40 Koldo Mitxelenan Santa Teresa konbentuan barruan. Eta zertan datza jaialdi hau? Jaialdi hau justo da gazten literaturara biderauta dago. Gaina datoz Megan Maxwell uste dela bestseller, oain jaun, adult novela hauek oso modan jarri dian horietako bestseller idazle handi bat, eta badago biderauta nerabeen literaturara eta gaztetxoen literaturara. Orduan,
irakurlia baldin mazea eta sentitzen baezu Euskal Herrian ez da hola, ez, toki bat zuretzat, frikia sentitzen baldin mazea irakurlia zehalako, pasa festival hontatik, gauza oso interesantiak daude, kanpotik jende asko dator baita ere, eta toki ederra topatuko ezu zure gauzetaz hitz egiteko ere. Eta zer suposatzen du zuretzako idazle moduan honetan parte hartzeak? Netzat hau dana aida izaten berria, pauso bakoitzean berria, eta opari bat bezala hartzet, eta lehen ere bai idazte gidoilari nintzen, nik uste talde hortatikan badakala zerbait baita ere liburuak, gidoilaria zehanean denbora batzuk ondo neurtze dituzu, badakizu zer dan igual publikoak behar duna engantxe hori lortzeko, ez? Eta talde hortatik badakat hori eta bestaldetik ikasten. Oain idazle bezala nago hor, entre esta gente, beste lerradianak, a ber ze kontatzeuen eta nik ikasteko desiatzen. Eta gidoilaria izan da, etorkizunean, honen, ez dakit, serie bat, pelikula, antzezlana egiteko, ez dakit, ideia daukazu? Hombre, a ber, nik honen serie bat zoragarria izango litzateke, gaina Euskal Herrian ez da ohandik olako serieek nerabeentzako, eta inal izango genukela iruditzen zait, hemen bada olako, jende oso interesgarria audiovisuala zoragarri manejatzeuna. Eta bai, zehatik ez, nik hasieratik banakan buruan hau gauzatu daiteke, eta zene jakin. Ikusiko dugu zer gertatzen den. Eta ja bukatzeko, zer da trilogia honetaz espero duzuna? A ver, ya está. Espero dut jendiak irakurtzeunean ondo pasatzea. Igual bere buruai galderatxo batzuk ere itia, ez? Bati bat nola tratatzen ditugu nerabeak gizarte hontan. Espero dut, sobre todo, irriparre bat ateatzea irakurtzen nahi dianean, edo malkotxo bat ere bai, tartian behin. Nahi detena da disfrutatzea irakurketan. Gero zenbat irakurriko jendiak, hori euskal literatura tamalez, naiz eta esan oso bogan daola eta bar, tamalez badatuak hor daude, ez da asko saltzen, eta hori pena bada. Baina, erosten jendiak irakurtzen bau eta minutu batzutan ondo pasatzen bali madun, etzat ja, perfektua da. Amankai, mila esker gurekin hitz egiteko ratutxo bat ateratzeagatik, eta ea zer moduz joaten zaizun bihar Luma Festen. Mila esker zuei, benetan plazerra handi bat izan da. Eskerrik asko. Ondo segi. Agur. Aio, agur. Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, asteazkena, hodei ugari eta euria batez ere egunaren bigarren partean. Goizean, zerua estalita geratuko da ipar isurialdean eta ez da baztertzen tanta batzuk egitea. Hegoaldean, hodeiak eta tarte eguzkitsu txikiak izango dira. Egunaren bigarren partean, fronte hotz batek eragingo ditu. Kantauri isurialdean euria gogotik egingo du une batzuetan eta ugaria izango da orokorrean. Hegoaldeko zenbait lekuetan, gauera arte ez du hasiko euria. Ipar mendebaldeko haizea ibiliko da eta temperatura maksimoak 20 gradu ingurukoak izango dira. Osteguna euritsua izango da, batez ere ipar isurialdean eta goizean.
Euri mardul egingo du eta ugaria izango da kantauri isurialdean, bereziki ipar ekialdean. Arratsaldean euri gutxiago egingo du, naiz eta ez atertu eta hegoaldean baliteke hodeitza apur bat saretzea. Giro freskoa edo hotza izango da. Temperatura maksimoak jaitsi egingo dira eta jaitsiera bereziki barnealdean nabarituko da. Iparraldeko haizea ibiliko da, goizaldean ipar-mendebaldekoa nagusituko da eta nahiko zakar ibiliko da kostaldean. Temperatura minimoak egunaren amaieran neurtuko dira. Gaurko hau izan da dena, bihar itzuliko gara elkarrizketa eta eduki berriekin. Ondo segi, agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.